Itxaso, egunon. Bueno, konta iguzu, zelako adikazleen esperientzia, nola iritsi zarete ona? Edo norka animatu zituen? Bueno, hau apurtzu bet urten zan teknikatik, sortu dutela hau ziberlehiaketa osoa, ez? Eta, bueno, gube esperientzia geneukan ziberlehiaketatan, segure zentroan bebai antolatzen ditugu, eta parte hartu dugu bebai ziberzaintzako egoitzatan, teknikako egoitzatan ere, eta, bueno, guretzako, oza, pedagogikoki eta, bueno, bebai apurtzu bet gaming hori sartzearen, ba, oso interesantea ari dutu zitzaigun parte hartzea. Gainera, Andramari lanbideziketako zentroa finalera iritsi den OTE zibersegurtasuneko espezialitateko zentro bakarra da, bai. Itxaso, zer esan nahi duenek, zer da OTE zibersegurtasuneko espezialitatea? Bakarra gara zergaitik, emoten dugu OTE da entornos industrialen, orduen normalen jendea pentsatzen dago zibersegurtasuna dela, pues, mobilan fotoak kendu ez dakiz zer, banku korronteko gauzak eta hola, claro. Baina gaur egun enpresetan eta Euskal Herrian ere gertatzen da, ba, azkenean erasotuak direnak dire robotak, lineak produzinoko lerroak automatizatuta dauzenak, eta gu gara espezialistak horretan, orduen apurtu zuet, onelako erronkatan, pues, igual, zailtasun gehiago da gutzako, ze ez dugu menperatzen egin beste, IT mundua baizik eta, ote, baina, bueno, pilak ipini dugu, eta hemen gaude. Bueno, ikasketa prozesu bat ere, beraz, bai. Ona iritsi alizateko, ez da? Bai, hori da, eurentzako eta netzako ere. Hor, aurkezpenean ikusi dugu, euretariko bat, zure ikasletariko bat, bai, Jose Mari. Eta gaur, finalean dagoena, Jose Mari, helduagoa dela, bueno, denak, hemen denak gazteak, hemen sarri nik behintzat ez dut ikusi, bai, bai. Baina, bueno, beranduxago sartu zen lanbidezik eta munduen, bai. Bera, okina dela entzun dut? Bai, bera eta bere familiak deko enpresa bat, obradore bat, eta, bueno, ba, horretan ibili da urte askotan, baina gero ibili da bebai mantenu mekanikoetan, oza, bera ez da gelditzen, eta edo zer gauza gaze ipinten dana makina bada. Eta orduan sortu zitzaion apurtzu betolan jakingure hori zibertasun munduan, eta oso ikasle fina eta ibilida topera gelan. Ni baino nagusiagoa, baina oso ondo. Baina gaztea alare. Ez dakit, enpresetara joaten dire, nik beti entzun dut, ez da? Eta bai. Ikusten da gainera, lanbidezik eta kartu eman zuzena duela enpresa munduarekin. Eta lana eskaini dezaketen pertsonekin. Zuenean Andramarin Galdakaon ere horrela da? Bai, Andramarin nire zikloan eta ziklo guztietan, osea, gaude beti kontaktu zuzenean enpresa berriekin eta ezaguntzen ditugunekin ere. Eta, bueno, formakuntza jasotzen ditugu, horrela bebai dakigu ze perfila nahi duten gure eskualdeko enpresatan, apurtzu de formatzeko gure ikasleak, eta hori da plus bat gure zentroan dekoguna. Eta, bueno, gure ikasleak badoaz dualetan edo praktiketetan, eta aurten momentu honetan orain dagoz praktiketan, eta adibidez pasan urtean 14 ikasle joan ziren eta guztiak kolokatuta geratu ziren, orduen. Kontxo, euneko rekolokazio. Bai, pasada bat da, dago demanda pilo bat, eta ezke da, enpresetara joan eta hor geratzea, esperientzia positiba eta polita da alde bietan. Hori, Andramariko kidentzat, izan irakasle edo izan ikasle, hori ere bada motivazio bat, ikustea. Bai. Ez, eske ikasten ari naizena, benetan gogotsu eta sinisten egiten duan horretan, sinisten egiten bai. Badut, lana aurkituko dut, eta lana nik nahi dudan leku horretan, ez da? Bai, holan da, eta ganera, eske, bueno, deko gulan poltza Andramarin, eta eske enpresa jarraitzen deuri edaitzen, plan, jendea behar dugu, eta ja, agortu jakuz. Osa, ez deko gu gehau. Bueno, badakizu, hortxe ikusten ari bazarete, zuzeneko emankizun hau, eta zalantza mazabete, eta zibersegurtasuna, teknologia, informatika eta guztuko hau zue, Andramari Galdakaon, izan daitekela zuen aukera, Duda, jende jatorra gainera herri horretan, Bueno, Itxaso, ba, eskerrik asko, vale, gaur zuei. Gurera etortzaitik, eta joan, hor, baitu egin dugu tartetxo baten, bere ikasleak hortxe finalean dabiltza momentuan. Eskerrik asko, vale, Itxaso. Venga.